Benetan, esaten dugu desmantelatzen ari dela osakidetza, ba, gero eta puntu, arreta puntu gehiago izten ari delako, ordutegiak atentziorako, arretarako ordutegiak murriztu egiten direlako. Euskadi feminista delako, eta ez garelako geldituko gure politika publiko guztiak feministak izan arte. Elkarrekin Podemosek energia enpresa publikoa sortzeko lege proposamena erregistratu du gaur bertan. Bozka ezazu Elkarrekin Podemos.